Txandak oso borroka polita eskaini du Bermeo, Urdaibai, Orio eta San Pedroren artean. Ziabogan 2 segundo barruan sartu dira 3 traineruak. Tiran hasieratik atzean gelditu da. Poparian ontziek uharte aldera egin dute eta pixkanaka Bizkaitarren indarra nagusitu da. Egin beharreko 3 itsasmilak egin dituztenean, Gorka Aranberrik zuzendutako traineruak jarri du erreferentzia gainontzeko guztientzat. 19 minutu eta 17 segundo. Orio 6 segundo geroago iritsi da eta San Pedro 16ra. Tiran 38ra iritsi da. Hori jakindekin diote lanari Donostiarrak, Kaikuk, Portugaletek eta Hondarribiak. Denboraldi osoan bezala Kaikuk brankas lortu du aurretik jartzea, baina aldeak ez dira erabakigarriak izan. Portugaletek desente sufritu du Ziaboga bidean, baina Hondarribitarrak indartsu azaldu dira. Maniobran Kaikuk segundu bakar batez ondu du lehen txandan Bermeok eta Oriok egindakoa. Hondarribia segundu bakar bat atzetik zen. Helmugarako bidean Hondarribiak txikitu egin ditu gainontzekoak. Kaikuk potx egin du eta Portugalete ere urrutik geratu da. Hondarribitarren denbora 19 minutu eta 20 segundo, Kaikurena 19 minutu eta 30 segundo, eta Portugaletek 19 minutu eta 37 segundo behar izan ditu. Donostiarrak ia minutura iritsi dira. Beraz, azken garaipena Bermeo Urdaibairentzat. Bigarren Hondarribia 3 segundo eta 40 eunenekora, Orio 3garren 6 segundo pasatxora eta laugarren Kaiku 13 segundo eta 70 eunenekora.